Ezaugarriak eta kultura. Euskal Herriko erromatarren aurreko herriak. Tribu eta klanetan, familietan, antolatzen ziren, gizarte egitura hierarkizatuarekin. Nekazaritzan eta abeltzaintzan aritzen ziren batez ere. Inguruko baliabide naturalak aprobetxatuz. Gerrarako trebeziagatik, eta kanpoko inbasioekiko erresistentziagatik ziren ezagunak. Tradizio eta ohitura propioak zituzten. Inguruko herrietatik bereizten zituztenak. Zeramika eta metalurgia bezalako adierazpen artistikoekin. Protoeuskera zen bere hizkuntza nagusia. Gaur egun arte euskararen forman iraunduen hizkuntza aurreindo-europarra. Euskara idatziaren lekukotasun zaharrenak erromatarren garaikoak dira, Akitanian, Frantzia eta Nafarroan aurkitutako inskripzioekin. Inskripzio horiek izen propioak eta jainko-jainkosen izenak dira nagusiki. Eta, eskualde horretan, duela 2000 urte, protoeuskara zegoela frogatzen dute. Irulegiko eskua, aurkikuntza arkeologikoa, Kristo aurreko lehen mendekoa, euskarazko testurik zaharrena da. Brontzezko inskripzioak, Zorioneku, hitza du. Gaur egungo, Zorioneko, hitzaren antzekoa.